Erki gaude, itzaren jarri gaitu eta oso guztua gara hemen. Herri guztie juntatzen hemen, gu hemen kuadrian gara eta, bueno, ez genuen espero horren beste jende, baina azkenen kuadria politia bildu behar. Bazkaldu eta gero sardo aztaketa dago, eta gero, hemen txibiliko gauratatzea. Atzo adibidez danborra da jo genuen, izan genuen, eta gero, jorra pixkat baita. Eta bihar baita zehose dago, herrikirolak eta zehose jarri digute, hasi que... Bildu geha 6 laun, eta guain hemen bazkari bat botako dugu, eta gero batxaren hemen ibiliko geha. Ensalada de pastana, eta gero aragi, baina ez dakitzen dago, aragi. Hemen guain hola, eta gero da osagarda daztaketa, eta hemen dikibiliko geha, eta gero gauen talde bat dago, eta horri biliko geha. Bai, bazkari ona, giro ona, jende etorrian, hau naparra, hau iparraldekoa, ondo, giro ona. Egunez disfrutatu eta gauen etxea, lo pixkatin eta hoxe. Bai, parranda pixkatin da, etxea, zintxo-txintxo eta jazta. Hemen herritarrakin da hemen gaude gozkotzen, ondo. Ona nahi guztai zait. Enzola de pasta eta gio xolamu edau eta denatatik jaten dut. Festa eta eran, taberna ebilita, koarri lehen da eran. Gauen jorgain. Gauen jorgain da petardota. Eta dantza. Kontzertu ikusi, dantzain, mosto bat hartu eta horako bezar. Zatoz zabaldu gaitezen itxaso berrietara, zatoz itxatxi ez da zuzure bandera mastara. Zatoz txalupa euskaldun parekide honetara, 10 urteren ondoren gero eta gehiago gara. Izan gaitezen bihurri, izan gaitezen pirata, partxe bat begian jarri zaigun sentiari kanta.